Ala ez eta da santua. Hona hemen aia bezala aipatzen den entitatea, alguztiduna dela esaten den, benetan ez eta dela santuena. Froga hori argi eta garbi adierazten da Koranean. Non Gabriel Espiritu Santua dela aipatzen den. Koraneak ezkutuan onartzen du ala ez eta dela JINKOSORTZILEA. Azter dezagun pausoz pauso hau, Espiritu Santua santuarena, hau da, jainko egilearena. Espiritu Santua da. Beraz, Espiritu Santua jainko egilearen parte da. Hala ere, Gabriel aingerua da, jakina, sorkuntza bat dena. Koranean Gabriel Espiritu Santua dela esaten bada. Orduan Gabriel jainko sortzailea dela esan nahi du. Nola izan daiteke sorkuntza bat jainko egilea? Bada, Gabriel musulmanek gurtzen duten ala baino santuagoa da. Azalpen honetatik. Argi dago musulmanek ala bezala gurtzen duten entitatea ez dela santua, hau da, ez eta dela jainko sortzailea. Orduan, nola esan daiteke entitate gaizto bat sortzailea eta alguztiduna dela. Musulmanek gurtzen duten entitatea ez eta dela jainkoa sortzailea sura An-Naml 9 bat aurki daiteke beste froga bat. Izan ere, niri, Mahoma, agindua eman diot hiri honetako, Mekka, jauna gurtzeko, ura sakratu egin duen eta gauza guztiak nori dagozkion. Eta agindu didate, alari, men egiten diotenen artean egoteko. Bertso honetan, oso argi dago Mahomak gurtzen zuena hiri honen, Mekka, jainkoa dela, Mahomaren bertsioaren arabera sortzailea baino ez dena, hau da, zalantzarik gabe. Ez baita benetako jainko sortzailea. Eta Mekkako jainkoa izatera mugatzen denez, bere lurralde ahalmena Mekkara mugatzen da, zalantzarik gabe. Bertso honetatik, agerikoa da Mahoma agintzen duen entitateak Mekkako jainkoak baino posizio altuagoa duela. Mahomak Mekkako jainkotzat zuen sortzailetzat, bertsoaren zati batean ikusten den bezala. Eta nori dagozkion gauza guztiak. Eta haren gainetik botere handiagoa dagoenez, Mekkaren jainkoaren posizioa lurrazalera mugatutako tokiko jainko bat besterik ez dela esan daiteke. Egia esan, musulmanek gaur egun oraindik uste dute gurtzen dutena benetako jainko sortzailea dela. Musulmanek oraindik egiazko jainko sortzailea gurtzen ari direla sinesten badute, zeharka. Trinitate kontzeptua aitortzen ari dira, sortzaile alguztidunak bere burua bezala ager daitekeelako Espiritu Santu gisa eta baita Espiritu Santutik jaiotako gizaki baten forma gisa ere. Jesukristo, Trinitatearen kontzeptua aitortuz, horrela aitortzen dute Jesus jainko sortzailearen agerpena dela. Hau oso garrantzitsua da musulmanek beti gogoratzea. Mahomak gurtzen duen Mekkako ala jainkoa musulmanek gurtzen dutena dela. Orain arte, musulmanak ez dira konturatu Mekkaren jainkoaren menpe egon zirela Sahararen bidez Mekkako jainkoarekiko leialtasuna adieraziz. Benetako jainko sortzailearen existentzia baztertuz eta soilik beren ala, Mekkako jainkoa, gurtuz. Ramadaneko baraualdia ere aiaikiko maitasun hutsagatik egiten da. Orduan,
Zergatik jarraitzen dute musulmanek beren nahiaren menpe. Naiz eta musulmanei profeta bat, Mahoma. Liburu bat, Korana, eman eta Mekako jainkoari leialtasuna adierazi dioten beren nahiarengan sinesteko benetako jainko sortzailearen gainetik. Ez al dute pentsatu geroko bizitzan. Mekako jainkoak berarenganako fedean duten zintzotasunaren erantzule izan zezakeela. Beharbada, Mekako jainkoa etor liteke gauean lo egiten duten bitartean beren leialtasuna zalantzan jartzera. Musulman batzuek ezkutuan sinetsi dezaketelako benetako jainko sortzailea beren bihotzetan. Ez al lukete beren profeta bezalakoa izan behar. Zeinak argi eta garbi deklaratu baitzuen Mekako jainkoa gurtzeko agindua zuela, Mahomaren bertsioaren arabera sortzailea, Mekan bizi dena, zehazki Kaaba ene. Fedea inork aurkatu ezin duen giza eskubide bat da, naiz eta sinisten den entitatea lurrazalean bakarrik egon. Musulmanen jainkoa Kaaba ene bizi bada. Zazpidi virginez betetako paradisua ere existitzen aldaan. Musulmanek bakarrik dakite. Lurraren gainazalean biziren Mekako jainkoak babestu eta salbatu alditzake bere jarraitzaileen arimak ondorengo bizitzan. Dakigunez, geroko bizitzan giza arimak salba ditzakeen bakarra jainko sortzailea da, bere sorkuntza guztiak garelako eta zalantzarik gabe berarengana itzuliko garelako. Musulmanek gogoratu behar duten gauza garrantzitsu bat da Mahomak gurtzen zuena, Mekako jainkoa, ala, zalantzarik gabe, bat dela. Eta musulmanek Mekako jainkoari, ala, leialtasuna adierazi diote benetako jainko sortzailea baztertuz eta aiagan bakarrik sinetsiz, Mahomaren bertsioaren arabera sortzailea, Kaabaren arabera. Ala, espero da musulmanek ez dutela gehiago bere aiamenteko.